Bueno, lehendabizi eskerrik asko eta arratsaldeon gaurko mahai inguru honetara etortzeagatik. Gaurkoan adimen artifizialari buruzko mahai inguru bat izango dugu eta ongi dakizuen bezala kongresuaren baitan hainbat gai aztertzen ari gara kanpo aditu eta gonbidatuen bidez. Nolait gure bizimoduetan eraldaketa handiak suposatzen duten gaien inguruan eta horietako bat da adimen artifiziala. Eta gaurko honetan adimen artifizialak zen nolako inpaktuak eta eraginak suposatuko duten eta suposatzen ari diren aztertuko dugu. Eta baita ere beste adimen artifizial bat posible dela, eraiki beharra dagoela, pentsatzen dugun ontzat, nik uste ariketa interesgarria izango dela gaurkoa. Eta horretarako beste adimen artifizial bat posible dela pentsatzen laguntzeko, hainbat aditu eta gonbidatu ditugu gaur, eta eskartu nahi diet benetan beraien eskuzabaltasuna, beraien ekarpen zientifikoa eta beraien ideiak ona plazaratzeko hartu duten lanagatik, eta hori jarren nuen lehenik eta behin gauza guztien aurretik. Eta, bestelako azalpenak ematen hasiko naiz, baina esan lehen labizi Xabier Barandiaranen kokapen batekin hasiko garela, 20 minutuko kokapen bat egingo dut, adimen artifizialaren esparruan bere hainbat mito hausten saiatuko da, eta gero mai inguruarekin hasiko gara, eta erpin desberdinetatik aztertu ahal izango dugu adimen artifiziala, bai erpin sozialetik, erpin tekniko batetik edo komunikazioaren ikuspegitik. Hemen daukagu Xabere Arregi, Latxaz, eta Euskal Herrian garatzen ari garen teknologiaz hitz egingo diguena. Xabier isa taldeko koordinatzailea da, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde bada, hitz zentroaren baitan kokatzen dena, eta hitz zentroa, ez badakizue, nik esango nuke Europako hizkuntza baliabide, hizkuntza txikietan Europako zentrorik garrantzitsuena dela, bera informatikaria da, doktorea, eta esango nuke hizkuntza teknologien ibilbide hastapenetatik aurren arteko ibilbide guztia ezagutzen duela oso ongi, eta izan dela testigu zenolako garapenak egon diren. Usurbilgo alkatea ere izan zen, 4 urtez, eta izan ditu bestelako ardurak ere. Eta, Xabier, gustatuko litzake kontatzea nola ikusten duzun momentu honetan panorama, hizkuntza teknologien panorama, hizkuntza eredu neuronalak, Xabierrik eman ditu, kokapen batzuk eman dizkigu, baina xetasun gehiago sartzea, eta Euskal Herriko begiradarekin ere egitea. Eskerrik asko, Josu. Josuren aurkezpenean garbi geratu da, esan du hastapenetatik ona testigu izan naizela, beraz, nahiko zarra naizela garbi geratu da. Eta, arratsaldean Bilbo, neukan gogoa zuen artean egoteko, aspaldian etorri gabean hitzan, eta, hemen, talai hauntatik nengoela, aurpegi ezagun batzuk ere ikusi ditut, beraz, pozik nago hemen zuen artean. Beste kontu bat argitu behar dizuet hasi aurretik, eta da enaizela filosofoa. Beraz, Xabier eta biok tokaioak bai, baina hizkeran eta gauzak kontatzeko moduan eta nabaritzen da norden filosofoa eta norden esango dugu beste zerbait. Orduan, nire erara kontatuko ditut gauza batzuk, eta asteko eta behin esan nahi nuke Xabierrek egindako aurkezpenean esandako gauza askorekin sintonia edo ados nagola. Eta hain zuzen ere apuntatutan euskan, eta bain kontuatu naiz, nire hitzaldiaren edo nire saio honen parte handi bat esana dagola, grazia handiarekin gainera, beraz, asmatuko ditut beste kontu batzuk, eta, iriste naiz 10 minutura ondo, eta bestela, ez etzate da mutuko, lehenago bukatuagatik ere. Igual bai dala interesgarria, eta Josuk esandako gauza bati helduko diot, egia dagu, aspaldian hasi ginala kontu hauekin, aspaldian da, aspaldian, 80ko hamarkadaren bukaera aldea edo, orduan, ez dakitzuetako batzuk behar bat ezagutuko duzue, Xuxen zuzentzaile ortografikoa, eta garai hartan, kontu hietan genbiltzan, hizkuntzaren prozesamendua egiten genuen, linguistika konputazionala, orduan gehiago aipatzen zen gaur egunean baino,
Eta, azkenean gure ardura nagusia zen ordenagailuei erakustea hizkuntzaren egitura zein den, gero ordenagailua gauza izan zedin, egitura hori baliatuta, gurekin nolabaiteko hartu emana izateko, ezta? Eta hartu eman hori hasierako hastapenura izan zen, euskeraz idatzitako testuak akatsak topatu eta zuzentzea. Hori egiteko modua zen erregelak. Hau da, gramatika ikasi dugu hemen gauden guztiok, lexikoa sartu behar genion ordenagailuari, euskeraz hizkuntza aglutinatzailea izan da, esan behar genion lemmak eta morfemak eta atzizkiak eta nola lotzen diren, eta hori guztia egiten gendun ordu asko eta asko sartuta ordenagailuari gramatika astun horiek sartuta, ezta. Eta horren burua uste izugarria izaten zen, hizkuntzek, ez da badakitzuen, baina beti dauzke salbuespenak. Eta orduan, salbuespen horiek amorragarriak ziren erabat, azken batean guk egindako horrek beti zegoelako zerbait harrapatu ezin da, ez? Horrela pasa genituen urte batzuk, gero etorri zen ikasketa automatikoaren aroa, gehien bat eredu estatistikoetan, eta oinarritua, eta justu ni 4 urteko etenaldian isa taldetik kanpo nengola, ara nun bururatzen zaien ikasketa sakona eta sare neuronalak erabiliz sekulako aurrerapenak egitea. Eta orduan, nik 4 urte horiek galdu nituen, eta horrela kontuatu nintzen mundua erabat aldatu zela. Batean nik itzultzaile automatikoak eta garatu genituen, baina gure itzulpen automatikoak ez zaukaten zerrikusirik, ni bueltatu nintzanean egiten ziren itzulpen automatikoekin. Guk batzen naiz esaten genuela, itzulpen automatikoa ulertu zazue, ez da perfektua, baina akaso ezagutzen ez duzun hizkuntza batean, aukera ematen dizu zerbait bintzatu ulertzeko. Gero beti izatezan baten bat erabiltzen zuna, kalean jartzeko kartel bat, eta odun denok egiten genituen txantxak horrateatakoekin, ez da. Zergatik diot hau, datuetan oinarritutako teknologia erabiltzen dugulako funtsean. Hau da, datu pila bat bazka ematen diogu sistema azken batean eredu konputazional hori da eredu matematikoa. Eredu matematiko oso aurreratua, gai dena, input hori jasota guk eskatzen diogun zeregin hori ondo egiteko. Eta gainera oso ondo egiteko. Hizkuntza sortzen du, gaur egungo hizkuntza eredu handiek sortzen dute oso ondo. Noski, hizkuntza baliabide handiko hizkuntzetan. Eta orduan horrek sortzen du, sorlezake lilura, esatea, honek mundua aldaraziko du, baina zentzu honean, hau gaitasuna daukena tresnauek. Sorlezake izua, inkustu ere, arrazoi beraren gatik, halako gaitasuna edukita, erabilera oker batek, izua eragin dezakelako, eta gaur egunean esango nuke gure artean gehien bat sortzen duela segurtasun eza. Zer datorkeenaren aurrean esaten dugu hau? Nola irentsi behar dugu hau? Horren aurrean gu nola posizionatu behar dugu? Zer jarrera hartu behar dugu? Eta inzuzen ere, Xabierrek esandakoaren hildotik, aurreratzen dizuet gaur hemen nik esateko neukan idea nagusietako bat zela, jarrera hartu behar dugu jarrera aktiboa. Geure buruari esan behar dugu protagonista izan nahi dugula prozesu hontan. Ez gaudela prest begiragoteko kontsumitzaile soil izateko, baizik eta eragile eta sortzaile izan nahi dugula mundu berri honen aurrean. Eta justu ere, badauzkau adibideak. Badakigu, batzuk askoz ere boteretsuagoa dira, baliabide gehiago dituzte, gure aurretik jungo dira beti, baina atzeagotik baldin bada ere, iristen gea, edo oain artean mintzat, lorpen oso onak izan ditugu. Eta horri heldu behar diogu. Hori da, gudakagun makulua. Zergatik, hizkuntza gutxituek, baliabide urriko hizkuntzek, olako jarrera eukiezean beti geratuko direlako atzera, eta gainera gertatu litekelako enpresa handi horiek ez baduten momentu baten interesik horrelako garapenetan, erabat zokoratuta geratzea, eta horrek kondenatuko gintuzke bai ala bai heriotza digitalera. 3 minutu. Eskerrak Xabierrek esan ditu nik esan behar nitunak. Orduan, 3 minututan laburpen bat. Oso importantea da, nahi badugu gure neurriko eta gure gustuko tresnak sortu, horretan inbertitzea Euskal Herrian geuretik. Webetik datua jaso ditzakegu, bai, baina kalitatez sortzen diren
audioak, testuak, irudiak Euskal Herrian oso importantea da baliatzea prozesu hontan gure ereduei jana emateko eta sortzeko. Gaur egunean Euskal Herrian badago gaitasuna lan horiek egiteko. Latxa sortu da hitz zentroan, eta latxa sortu dugu, egia da, oinarrian erabili dugula lehendik zegoen eredu libre bat, eren aipatu du Xabierrek metak llama ero familiako eredu batetik, baina geu sortu dugu gaur egunean eta guk erabiltzen dugu. Eta gurekin bateratxu, Eluiarrek ere sortuzun antzera beste eredu bat, llama eus izenekoa. Beraz, gaitasuna badaukagu gauzak egiteko. Itzultzaile neuronalei begiratzen badiegu, gaur egunean munduan Google Translate izango da, segurasko, edo mendebaldean behintzak gehien erabiltzen den tresna, baina Euskal Herrian ura bezain ondo edo hobeto dabiltzan itzultzaile neuronala baduzkagu hemen bertan sortuak. Elia, bere garaian orai sortua eta Eluiarrek komertzializatutako itzultzaile neuronala, badude beste itzuli batua beste batzuk ere bai Jaurlaritzaren bitartez eta indirenak ordun. Zer esan nahi dut horrekin? Geure txikitik gai gehala gauzak egiteko eta gauzak horrela eramateko. Akaso beste interbentzio batean Josu sakonduko dute aurrera begira, baina baita ere esan nahi duana da zer beriztiko gaitu edo zertan jarri behar dugu fokoa. Gure asmoa ez da ChatGPT bezalakoa egitea, justu berdina. Gure asmoa da azken batean euskerarekin eta euskal kulturarekin eta euskal nortasunarekin errespetuz jokatuko duten ereduak sortzea. Hau da, hizkuntza zainduko dutenak eta geure herri baloreak ere aintzat hartuko dituztenak. Eta hortarako behar dugu hemen bertan sortu eta hemen bertan mimatutako testu, bideoak eta barrak erabiltzea. Eta horrek, eramaten gaitu, gero garatu nahi duan beste kontu batera, eta da, denok daukagu zer egina prozesu hontan. Ikerketa zentroetan ari garenok, bai, baina baitaren oski administrazio publikoak eta baitare guk testu sortzaile geanok. Geure testuak jartzen baditugu, adimen artifizialako sistema hauek sortzeko horrek ekarreko du benetan haien portaera izatea guri gustatuko litzaiguken bezalakoa. Eta hor dago nire ustez, gaur egun hemendik egindako teknologia daukan nolabait esan gain balioa. Orduan, zailtasunak ere baditugu eta bat aipatzeagatik, gaur egunean hemen zaudetenok erabiltzen dituzuen tresna eredu neuronalak, segurasko erabiltzen dituzue testinguru batean. Esate baterako, lehen aipatze ginen, gu Euskal Herriko Unibertsitatean Microsoft da guk erabiltzen dugun softwarearen zera, ezta? Baina horrekin batera, jendeak erabiltzen du Copilot, eta Copilot da, hain zuzen ere, adimen artifizialek garatutako eredu bat. Klaro, horrek emateizu lan ingurune oso bat. Eta guk Euskal Herrian ez daukagu horrelako ofimatikako aplikazio edatu edo web bilatzaile handi bat, ezta. Orduan, integrazio horrek uzten gaitu apur bat toki ahulago batean. Baina nik uste gainditzeko moduko aukerak ere baditugula. Eta beste gauza bat, iruditzen zait gure aldetik aportatu dezakeguna da, gertutasun horretatik neurrira egindako softwareak egitea. Hau da, erakundetan, hezkuntzako erakundetan, industrian eta bar sortu litezke hemen egindako gauzak mantenimendu aldetik eta askoz ere gertuago eta funtzionamenduari begirare askoz ere feedback hobea eduki dezakegu sortzaileen eta konsumitzaileen artean. Beraz, eta honekin bukatzen den lehenengo interbentzioaren parte hau, ez gaude hain egoera txarrean, aukerak badaude, noski, arriskuak, bai, hori badaude eta egongo dira eta ezin da iteke beste modu batera izan, baina aukerak ere baditugu, heldi ezaiogun aukera horiei eta denon artean lortzen dugun, alternatiba batzuk hemen Euskal Herrian erabiltzea, haundiki horiek egiten dituztenetik areago. Piskat hori da. Eskerrik asko, Xabier. Xabierrek datuak aipatu ditut, azkenean datuak errealitate hori islatzen badute eta errealitatean alborapenak baldin badute, ez alborapenak amplifikatzen dituzte, horrelako sistemek. Eta Miren Gutierrezek
honen inguruko lan ugari egin ditu, Miren komunikazio mundutik dator. Nire txanda? Bai, zure txanda. Bai. Barkatu. Komunikazioan doktorea da, eta irakaslea Deustuko Unibertsitatean. Eta bere ibilbide zientifikoa Big Data eta data aktivismoan eta alborapenen azterketen inguruan egin du. Eta berak gaur azalduko digu aurkezpen honekin algoritmoek eta adimen artifizialak zen nolako alborapenak eta nola dauden eraikiak eta ze potentzialiak dituzten desberdintasunak areagotzeko. Nik ere gaztelaniaz hitz egingo dut. Beste aldean, bai. Para hacer esta presentación he traído una comparación de casos de aplicación de decisión algorítmica de diversa índole y no voy a lidiar con ninguno de los mitos que ya ha subrayado Xavier, una amenaza para la humanidad, la inteligencia artificial o una amenaza para nuestros empleos. Yo me voy a centrar en podemos confiar en esta tecnología, me voy a centrar en este asunto. Y lo que traigo es una comparación de 19 casos de aplicación algorítmica para que veamos en qué se traduce todo esto, ¿no? En nuestras vidas, esto que tiene que ver con nosotros y nosotras, ¿no? Lo que he hecho es comparar el nivel de complejidad de estos sistemas con el nivel de inequidad. Y aquí he traído casos que tienen resultados negativos. Es un ejercicio un poco tonto porque son solamente 19, son todos negativos, tienen resultados todos negativos, no he elegido ninguno de aplicación fantástica. Y está manipulado, ¿no?, el ejercicio, pero me viene bien para poder hablar de en qué se traduce todo esto de la decisión algorítmica y la inteligencia artificial. Los 19 casos he hecho una escala del 1 al 5 entre sistemas muy simples de decisión algorítmica basados en reglas predefinidas hasta modelos avanzados con razonamiento abstracto. Y los he también hecho un ranking del 1 al 5 entre resultados justos, digamos, ¿no? Esto cualquier académico me dirá, bueno, ¿qué entiendes por justos, ¿no? Como no he incluido ninguno justo, pues no hay ningún problema. Del 1 al 5, el 5 serían resultados extremadamente injustos que han afectado a muchas personas e incluso han comprometido sus vidas, ¿no? Intenté hacer una correlación, no hay correlación entre la complejidad y la injusticia, pero bueno, tengo algo que decir sobre esta gráfica después. Y estos son los casos que he incluido. Tengo que decir que algunos de estos casos se han corregido, son casos que conocemos bien en la academia, que han sido... el hecho de que se hayan corregido es gracias a la sociedad civil, sobre todo, y la academia, que los ha estudiado sus resultados y los ha denunciado de alguna manera y han podido corregirse. Incluyo casos de... Por ejemplo, COMPAS, que es un sistema de predicción de reincidencia que sirve para decidir si los presos van a ser liberados con libertad provisional o si van a estar en prisión preventiva. Incluyo el sistema en general, así como el caso de Loomis contra Wisconsin, el que él argumenta en contra de COMPAS, ¿no? Voy a ir muy rápidamente con los casos. COMPAS, pues un nivel de complejidad, yo lo he decidido así, de un 3, porque utiliza aprendizaje automático para predecir eso, la reincidencia, que en el caso, cuando ProPublica lo estudió, se dio cuenta de que tenía un sesgo racial significativo y que predecía el doble de falsos positivos para acusados negros. Este es un caso muy increíble, que es un algoritmo de atención médica en Estados Unidos. El equipo de Obermeyer que publicó este informe no dice el nombre del sistema, pero luego ha habido publicaciones que lo han revelado, que este equipo descubrió que tenías que estar el doble de enferma si eras negra.
lo cual es alucinante porque decidía tu nivel de enfermedad por el nivel de gasto. Os podéis imaginar cómo esto no ha funcionado, ¿no? Siria en Holanda, este sistema se canceló, pero están en otro un poquito más sofisticado y yo diría que incluso peor. Holanda, yo diría también que tiene que ver con la política en Holanda, que tiene una sucesión de gobiernos conservadores, lo que hacía cruzar datos personales para detectar el fraude en la asistencia social a las familias vulnerables y que se cebaba en barrios pobres. Esto se da mucho en este tipo de sistemas que donde ponen la sospecha es barrios pobres. Seguramente estarán robando, ¿no? Estarán mintiendo sobre las ayudas. Terminó con miles de familias en la calle y tuvo repercusiones sociales muy terribles. Riscambi, que se utiliza en Cataluña, es parecido a Compass, muestra un nivel de acierto significativo, pero también un alto grado de falsos positivos, ¿no? Este otro sistema lo que hacía era predecir, es que parece película, pero y es ya vieja esta investigación, predecir la violencia, dónde iba a suceder un hecho violento por la proximidad y las relaciones entre las personas. Lo que pasó en el caso de este pobre hombre, Robert McDaniel, es que predijo que iba a estar involucrado en un hecho violento, pero no dijo si iba a estar delante de la pistola o detrás. Esta revelación desencadenó una serie de hechos que terminó con este señor en el hospital. En Compass, en este caso del Loomis contra Wisconsin, me parece interesante incluirlo porque él no se detiene en si es justo o injusto, sino que en el sistema es opaco. Estos sistemas son normalmente de caja opaca, no se puede saber cuáles son los datos de entrenamiento, no se puede saber los modelos que se han usado y lo que él argumentó en un juicio es que la falta de transparencia no permitía el debido proceso. Reconocimiento facial, ya hablaré después varios casos de reconocimiento facial, pero en este caso, el caso de Randall Reed, lo que llevó es a su encarcelamiento injusto, era inocente. Biogen, otro sistema algorítmico relativamente sencillo que determina qué mujeres que han denunciado a sus agresores tienen que ser protegidas y con qué nivel de protección, ¿no? El problema es que ha habido mujeres que han denunciado y a las que no se les ha dado protección y que han muerto a manos de sus agresores. Bosco, otro sistema sencillito que ha negado incorrectamente bonos sociales a personas que tenían derecho a él y que está denunciado por Cibio por falta de transparencia. Midas, otro sistema que acusó injustamente a miles de personas de percibir el subsidio de desempleo de forma fraudulenta. Este es muy gracioso también, lo digo irónicamente. Otro algoritmo en Reino Unido que rebajaba sistemáticamente las notas a los estudiantes y las estudiantes del sistema público de educación. En este caso concreto, el sistema de salud de Reino Unido falló en detectar una enfermedad grave de una niña y terminó esto en el sistema de triaje automatizado, que terminó en su muerte. Y luego pasamos al reconocimiento facial, que tiene ya, ya son sistemas más avanzados. Que en China se utiliza para perseguir a minorías étnicas como los uigures. En Moscú se utiliza para detectar periodistas y activistas. En Irán se utiliza para identificar y detener a las mujeres que no van vestidas adecuadamente. Hablando de traducción, es verdad que hay muchas excepciones y hay peculiaridades, pero los errores de traducción en las solicitudes de asilo pues pueden ser determinantes para mucha gente que está solicitando y lo son, de hecho, en algunos casos. La herramienta de contratación de Amazon, esto ya lo cancelaron, pero
me parece interesante decir que el usar datos históricos sobre mujeres termina en sesgos de género y en algoritmos que prefieren a hombres porque es que nunca ha habido una mujer antes, ¿no?, en esos puestos de trabajo. Se da en muchas plataformas de oferta de trabajo, por cierto. En general, el software de reconocimiento facial muestra mayor capacidad de reconocimiento a hombres blancos. Cuanto más mujer, más cara femenina o piel oscura, menos se reconoce. Las inteligencias que generan avatares, por ejemplo, tienen sesgos de género tremendos. Si tú eres un hombre, te identifica como hombre, eres un astronauta, un explorador, etc. Si eres una mujer, pues ya veis lo que pasa. Y para terminar, quería decir que no hay una correlación entre complejidad y equidad. Hay sistemas muy sencillos que terminan en resultados negativos y también complejos, pero la mayoría de los resultados se concentran en la parte superior, indicando que podría, porque son muy pocos los casos, o sea, necesitaría hacer esto con yo qué sé, cientos de casos. No es fácil hacerlo porque esto supone un esfuerzo, estos son resultados de investigaciones que igual llevan 1 año y 2 años realizar, pero que podría indicar que hay una cierta tendencia de sistemas complejos a tener resultados injustos, y además también hay cierta concentración de estos datos en la zona de complejidad alta e injusticia alta, ¿no? Ámbitos de mayor injusticia: reconocimiento facial, en casos de regímenes autoritarios se utiliza para perseguir a las mujeres, porque sí, y a los activistas, a las activistas y minorías, etcétera. En sistemas judiciales y policiales, atención médica y el servicio social, ¿no? ¿Podemos confiar en esta tecnología? Realmente no. O sea, hay que tener en cuenta que tienen que ser maquinarias robustas técnicamente, pero tienen que considerar los contextos sociales y las implicaciones éticas de estas decisiones, ¿no? Deben incorporar consideraciones éticas tanto en la selección de los datos. Hemos dicho también que había hipercorrecciones, ¿no? Cuando se intenta decir, bueno, pues queremos sociedades justas en las que todas las personas tengan acceso al poder, tengan acceso al poder económico, al poder político, etcétera, etcétera. Bueno, se pueden caer en ese tipo de problemas, pero sí que hay que tener consideraciones éticas desde el principio, la decisión de los datos, el desarrollo de los modelos, y luego los resultados tienen que ser evaluados continuamente, ¿no? Y bueno, mila esker, hori da. Mirenek puntu ona jarri dio hurrengo izlariari. Hurrengo izlaria Ainize Barrainkua da, fisikaria eta ingeniaria. Konputazio ingenieritzan eta sistema dimentsuetan masterra, eta doktoreo tesia egiten ari da Euskal Herriko Unibertsitatean eta bekamen matematika aplikatuko Euskal Zentruan, algoritmika etikoaren inguruan. Ez da, algoritmoetan nola eraiki algoritmoak ikuspegi etikoa eta alborapenik gabea landu dezaten. Eta Ainizek oso ongi ezagutzen ditu algoritmo hauen barrunbeak, eta berak azalduko digu pixka bat, ezta? Nola funtzionatzen duten eta zer egin dezakegun alborapenak Mirenek komentatu dituenak saiesteko, baina bestelako algoritmo batzuk, ez, gure bizitzak hobeak egingo dituztenak eraikitzeko. Zure hitza. Eskerrik asko. Bueno, zuen hitzaldietan esan duzuen gauza, osa proposadieniko igual azalduko dotenerako, ez? Komentatu zuen gauza asko komentau nahi nitzu, baina, espero beste perspektiba batetik edo beste perspektiba bat eskaintzia. Eta ni pentsautan eukon pixkata saltzea prozesu algoritmiko hau nola burutzen dan, eta nola eraikitzen dien adimen artifizialak, ikusteko zein pausutan sartu aldien alborapen hauek edo arazo hauek, eta
saiatuko naz lotzen urteen dien adibidiekin ez, zein pausutan edo ze arazoren gatik sortu aldien edo ze kintzaren gatik sortu aldien gero adibidez berak deskribatu dauen alborapen horiek ez. Eta azkenien, Xabierreko zondo esan dauen bezala, adimen artifizial bat da sistema bat, zeinari jartzen zaion helburu bat, bete bar dago helburu bat. Eta helburu hori betetzeko datu pila, ematen jako sistema horri, eta beraz saiatu behar da datu horretatik informazioa jasotzen helburu hori ahalik eta ondoen betetzera, bale? Saiatzen da patroiak bilatzen, abstrakzioak lortzen, eta helburu hori betetzeko. Eta noski, zenbat eta datu gehiago eman edo, gaitasun gehiago dauka informazio hori lortzeko. Baina, ze gertatzen da batzuetan, guk neurtu nahi duguna ez da zuzenean neurgarria, ez? Adibidez, konpasen kasuan, jakin nahi zabien, ia pertsona batek berriz, kartzelatik ateraz gero edo libre utziz gero, ia berriz krimenik beteko zauen edo ez. Baina, hori ezin da neurtu. Soilik neurtu aldozu, ia gorputz polizial batek jakin dauen krimen hori betedan edo ez. Orduan ze gertatzen da, zonalde batzutan, gorputz polizialen presentzia askoz handiagoa da beste zonalde batzutan baino, eta erregistratzen dira askoz krimen gehiago zonalde horietan beste batzutan baino. Horrek esan nahi da krimen gehiago dagoela? Ez, baizik eta presentzia poliziala handiagoa dela ez. Orduen sortzen ari garen datu basea jasieratik dago erabateko almorapena dauka. Eta lehen esan duten bezala, zenbat eta datu gehiago, asko ze kalidade hobezko sistema sortu aldogo ez. Eta askotan gertatzen da, adibidez minorien kasuan, sortzen dugu datu base bat, eta gizarteko talde ezberdinek dauki oso egora sozioekonomiko ezberdina. Orduan, ematen badotzagu datu base bat gizarte osoko datuekin, eta jartzen badotzagu helburu konkretuet, adibidez, asmatu diagnostiko mediko bat, beraz saiatuko da populazio osoaren diagnostiko zuzenen maila handitzera. Orduen beretzako efizientena izango da, bale? Nik ikasiko dut gehiengoaren patroia, ze badakit osotara begira asmatuko dutela. Eta minoriak, berdin jat, ez dauko ia eraginik eukiko nire amaierako errendimenduan, ez? Eta hori nik uste dala gertatzen den askotan, igual arraza ezberdinetako pertsonekin eta ze medikuntzan egia zen, ni nahiko harritutan hau erabiltzen dien adimen artifizialeko edo sistema horrek diela dauzela entrenatuta datu bazen nahiko dudosoetan, eta adibidez azaleko gaixotasunen diagnostikoak asmatzeko sistemak entrenatzen die gehien bat azaltxuriko pertsonekin. Orduan, berak ez dago ikusi beste mota bateko azal bat, orden beste pertsona bat oianin, ezke bere diagnostikoa da erabat ausaskoa. Asmatzen dago erabat. Eta hori ez da justu, ezin da zuretzako ondo egotea eta beste pertsona batek edo zer gauza esatea, beste azal kolore bat daukolako. Orden hori da nik uste, bi aldiz gaixo egon behar zara ere bai, azkenean. Eta hori gertatzen da emakumekin ere bai, ez Osakidetzan erabiltzen dien modelo asko, dauz adin ertaineko gizon zuriekin entrenatuta, eta ez die emakume batentzako egiten dituzten diagnostikoa, ez dira oso fidagarriak. Eta gero, ez da bakarrik zure diagnostikoa ausazkoa dela, ez zuk esan duzun bezala, ulertu alda adibidez generoa edo arraza, diagnostiko hori emateko edo bere iragarpen hori emateko zerbait klabe gisa, esan duzu lanpostuen asuntoarena, eta ez, Amazonek zeuskon, kasu hau ezaguna da eta prentsan irten da, eta bere algoritmoak, bere jendea lanpostutara bideratzeko algoritmoak diskriminatzen zauen kandidato emakumeak software ingenari postutarako. Eta zeba gertatzen zen hori, inoiz ezauen edo historikamente postu horreik egon die gizonez beteta, orden berak ikasten zauen, generoa zala zerbait ezinbestekoa erabakitzeko pertsona osartuko da edo ez da sartuko. Eta zuek esan aldo bueno, eske kendu generoa zure datu basetik, eta ez da funtzionatzen, ze informazio sensible hori edo guk daukogun, informazio sensible hori ez da bakarrik gura atributo sensiblean, ez ni naiz datu basari ez esan, emakume bat nazela edo arazo konkreto honetako edo nire orientazio sexuala hau dela, beste datu guztiak emanda oso ondo asmatuko dauz nire atributo sensible guztiak, ez? Orden, ez da bakarrik, azkenin
gizarteak zure identitateagatik ezartzen dutzun baldintza guztiak nahiz eta zure identitatea borratu hortik gai da asmatzeko. Eta hori gertatzen adibidez, online plataformetan, ez dakit Googleen edo, berak asmatzen baldin badau zu erabiltzaile adibidez emakumezkoa zarela ez, jartzen dutzun iragarkiak lanpostutakoak badie ezberdinak gizon erabiltzailea zarela detektatzen da baina ez gizonei beti responsabilidad handiko postuak, askoz be soldata altuagokoak eta emakumei historikamente bere estereotipatutako lanpostu horrik esketzen zotzen. Eta mundu akademikoan ja urteak die auzi hau kontutan hartzen dela eta bai proposatu die nola neurtzen dozu zer dan diskriminazioa edo alborapena, ez? Kuantifika baldozu matematikamente edo jarri aldotza zenbaki bat. Eta orden, mundu akademikoan bai proposatu die 20 definizio baino gehiago, matematikoki neurtzeko alborapena, bakoitzak perspektiba oso ezberdin bat eskaintzen dau, eta pixkat problematikoa dana da bat betetzeak ezinbestean ekartzen dutzula besteak ez betetzea. Orduen nahiko problematika da borrez, zein da definizio egokiena, zergatik, eta pixkat erabiltzen da, kontekstuan arabera zugai baldin bazara arrazoitzeko definizio hau ondo egokitzen dela termino horretara, onartzen da, baina nahiko problematikoa da asunto hau. Eta gero, proposatu die, azken ningu daukogu datu batzuk, badakigunak, alborapena daukiena bai, azkenin bizigarelako gizarte termino askotan gaixo baten, orduen guk eskatzen badotzagu sistema bat, idatu horietara egokitzeko, ezinbestean bere jarrera replikatuko dau ikusten dauena gizartean, eta inkluso batzuetan amplifikatuko dau. Edo gertatu daiteke ere bai, esan duguna ez, datu baseak eraikitzerako orduan, indogulako moduz esgatu baten, datuen jasotzea. Edo ez dotzagulako esan begiratu minoriak daudela, ez fiteatu bakarrik mundu guztia. Begiratu ere bai taldeka eta pertsona guztientzako ondoari zala egokitzen. Orden, milaka eta milaka metodo proposatu die gaur egun, batzuk saiatzen die datu mailan eragiten, ez, datuetatik heltzen alborapena, gero lan sartu aldotzago gure sistemari eta printzipioz elitzateke arazorik egongo. Beste batzuk saiatzen die prozesu algoritmikoa bera moldatzen jarrita bigarren helburu batez, helburu honekin saiatu alik eta ondoen betetzen helburu hau, baina kontutan hartu beste helburu esango dugu etiko bat edo alborapenik gabekoa, ez? Guk ezarri aldotzagun termino matematikotan. Eta azkenak, baina nahiko suboptimoak dienak, baina adibidez modelo opako bat baldin badaukogu ezin dugu besterik egin, da hartu azkenengo bere iragarpenak eta saiatu aldatzen azken iragarpenak izeteko justuagoak. Baina nahiko suboptimoa da, zeia prozesu guztia pasatu dozu eta oso gutxi leike. Eta, bada, handitzen da bien kanpo bat, baina, dauz desente erronka ez, parte batetik esan duguna, askotan gure helburu ez da neurgarria, eta orden proxy bat behar dugu. Zelan definitzen dugu jendearen atributo sensibleak, nola karakterizauko dugu, zenbat talde jarriko dugu, zelan banatuko dugu taldeak, zelan agrupatuko dugu jendea, talde intersekzionalak konsideratuko, gero, hau neurtzeko jentearen ezaguarri sensiblea ezagutu behar da, eta askotan ez da legala informazioa jasotzea, edo nik erabaki aldote ez emate informazio hau. Gero, ze metrika erabiliko dugu neurtzeko, eta soilik detektatu aldogu begiratzen ari garen alborapenak. Guk zerbait ez detektatzea ez dago esan nahi gertatzen ari ez danik, ez? Eta gero, behai gehitu nahi neuen, bazkenean jartzen dela fokua adimen artifizialek gure bizitzan daukon eraginetan, eta egia da aplikazio kritikotan oso kritikoa dela, baina oraindik aplikazio kritikotan ez da soilik euren iragarpena kontutan hartzen, ez? Erabiltzen da input bezala, baina gero badagola eskuartze, giza eskuartze bat,
Eta orden naiz eta algoritmoa zuzen, bueno, ekitatiboa izen, alborapenik gabekoa izen, kontuan hartu baldugula prozesu guztia ea badan alborapenik gabekoa edo ez. Eta, horixe. Esker nintzen. Bueno, hasi dugu pixkan bai inguru arlo filosofiko sozialetik, teknikora jetxi gara eta berriro sozial filosofikora pasatuko gara, eta horretarako Eduardo Apodaca daukagu gurekin, filosofo da, soziologian doktorea eta psikologia sozialan egin du bere ikerketa lerroa, esaiak ere ugari idatzi ditu, ongi ezagutzen duzue. Eta bere kezka nagusiak beti izan dira, ez? Egon dira lotuak identitatearekin eta gizabanakoarekin, komunitatea. Eta nik uste eta azken boladan adimen artifizialaren olatu honekin kezkagai dauzkala alor guzti hauek, nola inpaktatzen duen gure euskal identitatean, euskararen berreskurapen prozesuan, eta orain gutxi itzulpen automatikoaren inguruko artikulu bat argitaratu du, bat soziolinguistika aldizkarian. Eta, bueno, pixkatu hori eskatuko diot hitz egiteko. Adimen artifizialaren inpaktua gure bizimoduetan, gure politiketan nola ari den eragiten, eta berze irakurketa egiten duzun. Bueno, azkenaren madaikazioa edo bendikazioa, dana izan da dago, edo kasi. Bueno, nik egia esan ez dut egingo zuzenean adimen artifizialari buruz, edo ez bakarrik adimen artifizialari buruz, hitz egin nahiko nuke gehiago digitalizazioari buruz. Ez dakit gauza bera den, badekigu prozesu gehiago daude digitalizazioan, eta digitalizazio izena bera ere batzuetan ez da egokiena. Lehenagotik dator, adimen artifiziala ere, hor egon dira gora berak, eta azken bola hontan ari gara hitz egiten asko, batez ere orain dela 2 urte agertu zalako ChatGPT famatu hori, eta orain estanda hau izan dugu, baina adimen artifiziala ez da berria, eta digitalizazioa ere gitxiago. Internet ezagutu genuen ja aspaldi, ez da teknologia berria, garai batean teknologia berriak esaten zan, baina ez dira berriak. Aspalditik ikasi dugu smartphone bat erabiltzen, gure etxeetan telebista nola ikusten dugun orain, nola ikusten genuen lehen asko aldatu da. Lanetan automatizazioa edo fabriketan automatizazioa aurrera doa eta abiadura handiz. Laster ikusiko dugu gure kaleetan, robot batzuk ikusi ditugu, hemen jatetxe bat daukazue hemendik oso hurbil zerbitzari robotiko batekin. Gure etxeetan sasi, edo traste batzuk ja robotitzura hartzen ari dira, ez, rumba famatua, baina olakoetan adimen artifiziala jarriko dute eta laster rumbarekin hitz egin ahalko dugu. Eta olakoak, prozesu horri guztiari digitalizazioa deitu aldiogu, Nikolan erabiliko dut, eta kontuan hartu behar dugu digitalizazio hori ez dela izango bakarrik adimen artifizialean edo internet edo olako orain ezagutzen ditugun hauek, tartean sartuko dira beste teknologia batzuk, bioteknologia, nanoteknologiak, eta gauza, gaur egun zientzia fikziozkoa direnak, edo bakarrik gure irudikapenetan agertzen diren batzuk agertuko dira gure bizitzetan, hemen gaudenon bizitzetan agertuko dira. Eta ikusiko ditugu. Ikusiko ditugu, adibidez, pentsatu, adimen artifiziala gehi, bio, gehi, nanoteknologiarekin zer egin daiteken, edo. Eta horrek danak zelan aldatuko duen gure bizitza. Abiatzeko gogoeta txiki honen nolabait oinarri moduan jarri nahi dut ideia bat, hipotesi orokor bat. Xabierrek esan du, adimen artifiziala ez da moda bat, eta ez da joango. Are gehiago, zabalduko da, edatuko da, eta neurri batean digitalizazioa deitu dudan hau dana izango da gure, esan dezakegu, gure bizi ingurune natural bat. Orokortuko da, universalizatuko da. Eta azkenean, gaur egun batzuetan egiten dugun berizketa, digitala eta analogikoa, edo hori berizketa hori bera, bertan bera geratuko zaigu, eta gure bizi praktika guztietan, tartean, bitartekari universal gisa, adimen artifiziala izango dugu, eta konexio, adimen artifizial konektatu hori. Adimen artifizial azkenean ez da
Ez dugu jakingo noiz bukatzen den, noiz hasten den, nolabait esan. Gure bizitzan ere modu analogikoan gaudenean, gaur egun neurri batean hori gertatzen zaigu, orain danok daukagu poltsikoan edo mobila eta konektatuta gaude, eta jakin aldute non gauden, eta bar, hau da, hau ere oso analogikoa ere jazta. Badaitugu, baina bueno, gure artean, orain momentu honetan, gure artean hitz egiten ari gara, teorian bitartekaritza hori izan gabe. Bueno, apurka-apurka digitalizazioa gure harreman eta praktika guztietan egongo da. Tartean sartuko zaigu. Eta horrek aldatuko du dena. Aldatzen ari da dena. Eta nola, edo zer gertatzen ari zaigu orain momentu honetan, gaur egun oso argi daukagu nola konektatzen garen esate baterako. Nolako sarbideak ditugun. Pribatua dira, komerzialak dira gehienak, alternatiba badaude, baina orokorrean diagnostikoa oso argia da. Pribatu, komerzialak. Horrek eta gainera zen nolako enpresak daude tartean. Horrek esan nahi du. Batzuetan ez du pentsatzen. Baina nik atera nahi baldin badut paper bat udaletxean, edo unibertsitatean matrikula egin, edo kontzertu baterako sarrera erosi, nik konexioa daukate interneten sartzeko eta hori erosi ahal izateko, edo ChatGPT-rekin hitz egiteko, berdin zait, eta galdetzeko nora joan naiteken oporretan, hor, konexio hori pribatu eta komerziala da gehienetan. Eta pribatu eta komerziala da, adibidez, udaletxearekin daudan konexioa. Zuri kontatu nizun, adibide moduan edo irudikatzeko, orain paper baten bila noanean erroldaren ziurtagiria. Hori eskatera baldin banoa udaletxera, kalean, kale publiko batetik ibiliko naiz, kalean ibiliko naiz, eta hori, dano dakigu, guztiontzako eremu nolabait zabala da. Baina interneten bitartez eskatzen baldin badut, nik pagatzen dudan konexio baten bidez eskatuko dut. Ez daukagu konexio edo sarbide digital, universal, orokor eta doainik edo publikoa. Ez daukagu. Ez dago eremu publiko hori. Eta eremu publiko hori egon zan garai batean, apurra egon ziren eremu publiko zatikatuak ez eremu publiko orokorrak, baina egon ziren eremu publiko komunitario esan genezake. Baina oso ahul daude. Eta erakundeen aldetik ez dago interesa handirik horretan. Nik Eusko Jaurlaritzari eskatu aldiot adibidez, paperak egin behar baldin baditu naita nahiez, edo unibertsitateari matrikula egin behar baldin badut naita nahiez interneten, eskatu aldiot haiek pagatzeko konexioa. Haiek paga dezatela. Nire eskubidea da. Ez dugu borrokatzen horren alde, ez dugu hori buruan. Eremu pribatu batean bizi gara eta eremu pribatu batetik bestera mugitzen gara. Eta bitartekaritza esaten dudanean hori esan nahi dut. Oda, gure harremanetarako, gure praktiketarako sartu da hau, erdian dago, eta gero eta indarra handiago izango du. Horrek danak ekartzen ditu, nik esaten dut beti ideiak antolatzeko 3 krisi larri ditugula orain eta areagotuko direla. Eta krisi horietan erantzunak ematen ari direla orain eta emango ditugula edo eman beharko ditugula. 3 krisi, bata egiarena ikusten ari gara. Zakigu ja, ez da bakarrik fake news zer dan edo manipulazio beti egon da eta gezur albisteak beti egon dira. Gogoratu Gerneka bombardatu zutenean, zela gertu zen prentsan. Zelan saiatu ziren manipulatzen, ez da gauza berria. Berria da tamaina eta berria dira nolabait partain kopuru tamaina edo hori izan daiteke berritasuna. Baina bai gertatzen nahi zaigu gauza bat. Eta orain arte egiaren froga moduan izan ditugun agiriak gaur egun zalantzan jarriko ditugula. Zalantzan jartzen ari garela. Argazkiak, bideoak, grabazioak, epaitegietan onartuko dituzte? Ze perituk bermatuko du hoiek egiazko eta manipulaziorik gabekoak direla? Egiazko esan edu grabatua eta ez adimen artifizial batek egina. Peritu hoiek egin ahal izango dute lan hori?
Jakingo dute bereizten, adibidez, testu batean, egongo da, norbaitek, esateko, bueno, bai, hau ez da persona batek idatzi du, ez adimen artifizial batek. Irakasleoi gertatzen nahi zaigu. Ez dakigu ja, testu baten aurrean, bueno, bai, oso ondo baldin badago adimen artifiziala. Hortik doa, zuk esan duzu, gutxi gora bera holan gabiltza. Okerrak, humano baten, ez dakit, eskua egon delako seinalea dira. Baina, imagina ezazu hori, epaitegietan edo olakoetan, edo zerbait bermatu behar dugunean egia dela. Zelan egingo dugu, eta norberaren nortasuna. Gero eta neurri edo dispositibo biometriko gehiago izango ditugu, hori probatu izateko. Orain ditugun sinadura digitalen parekoak, baina izango da gure bezainaren bitartez edo auskalo nola. Baina horiek ere kale egingo dute. Egia den zea, kontzeptua, goitik bera aldatuko zaigu, aldatzen ari zaigu, eta horrez eztabaida handiak izango ditugu. Beste krisi larri bat, eta egiarekin doa epistemologikoki, jakintza ezagutza nola sortzen dugun, eta beste kontu batzuk ez naiz hartuko hortan. Bigarren bat, arretarena deitzen dionik, baina arreta azkenean ez da bakarrik batzuetan arretaren ekonomiari buruz hitz egiten da, zenbat denbora ematen dugun pantaila baten aurrean, batez ere haurtzaroan eta gazteen kasuan hitz egiten da asko horretaz, helduok salbu gaude, antza denez. Baina ez da arreta hori bakarrik, galtzen ari garela adibidez, liburu luz edo olako lan kognitibo gogorra egiteko gaitasuna galtzen ari garela, ez da hori bakarrik. Arreta esaten dudanean da, azkenean, elkarren arteko arreta soziala deitu aldiogu. Kasu egiten diogu elkarri? Hori bat. Eta arretarekin batera, arretatik oso hurbil dagoen beste zerbait zaintza da. Eta zaintzarekin ere gauza bitziak gertatuko zaizkigu, baina hortan azkenean jarri behar dugu berriro, arreta soziala. Arreta soziala esan nahi dut, elkarri kasu egin eta elkar zaindu. Laster ikusiko ditugu, oso laster ja komerzializatzen ari direlako beste leku batzuetan hemendik oraindik ez, baina ikusiko ditugu zaharrak zaintzeko zerbitzu digitalak eta adimen artifizialeko zerbitzuak. Berehala, zerbitzu minimo bat izan daiteke, telefonoz edo ordenagailu pantalla baten bidez, zahar batekin kontaktua jartzen den adimen artifizial bat. Eta itzalditxo bat, solasalditxo bat gauean lotara joan baino lehenago, edo goizean. Beste urratz bat izango da zuzenean ja, forma bat emanda, Android esaten diogun hori, forma hori emanda, eta hor zainketa hori. Baina hori zabalduko da ez bakarrik horretarako. Haurtzaindegietan edo aurreskoletan zergatik ez jarri olako bat. Eta hirugarren krisi bat, eta larria, hau ere bai, aztu zaizen zen hirugarren. Txuletak harri dut honetarako, Baina hitz egin dut apur bete horretaz. Kontrolaren krisia. Kontrola, azkenean, kontrola, autonomia, burujabetza da ni hitz horren kontra nago, baina hori aparte utziko dugu. Jabetza dagoelako tartean. Kontrola, autonomia, gero hitz egingo dugu horretaz. Eta azkenean, gure bizitzaren, eta hau ja neurri batean oso lotuta dago, ikusten duzuenez, zubia dago hor, subjektu politikoaren ideiarekin, baina ez da hori bakarrik. Hemen tartean sartuta dago gure elkarrei kasu egitea, zentzu positiboa, eta elkarri kasu egitea, zentzu negatiboan. Gizarte kontrola zelan aldatuko den, nola galduko dugun aldi berean kontrola gure, adibidez, erabiltzen ditugun eta gure gure jarduera eta praktika guztietan bitartekari gisa jardungo duen adimen artifizial edo teknologia horien kontrola galduko dugu, kontrol hori galtzea oso erresa da, galtzen ari garelako, adibidez, sinatzen ditugun kontratu guztiak ez ditugu irakurtzen gaur egun, eta kontrol hori joaten zaigu eskuetatik. Microsoft, Meta edo olako berehala kontu bat zabaltzen duzunean edo zertan, sinatzen duzu kontratu bat, eta kontrol
eta azkenean, erabiliko dut hitza, burujabetza lagapen bat da. Beste bati ematen diozu. Eta zenbat, gero eta gehiago, bitartekari unibertsala bada, azkenean gauza guztietan edo praktika eta harreman guztietan galduko dugu kontrol hori. Iez egingo digu, personalki eta kolektiboki. Eta hori egiten ari gara. Batzuetan, itxumuztuan egiten ari garen, zerbaitetan, ez dakigu hori galtzen ari garela. Ez dakigu eremu pribatu, gero eta pribatuagoetan bizi garela. Ez dakigu kontrola galtzen ari garela. Ez dakigu... Bai. Bueno, eta krisi horiek, nik esaten dut, hitz egiten du soziologiatik edo psikologia sozialetik, eta orduan, gure nolabait helmuga pertsona dira, eta personen bizimodua, eta personen subjektibotasuna. Eta horrek denak aldatuko du, edo aldatu aldu, ikusteko dago nola erantzungo diogu, aldatu aldu gure subjektibotasun bera ere. Eta, rotulo izenburu bat jarri edo izen bat jarri behar baldin badiogu, hitz egin aldugu subjektibotasun digitalari buruz, baina ez da bakarra izango, eta hori da kontua. Orain, Xabierrek azaldu du oso ondo, mitoak daude tartean, eta ez hori bakarrik. Mugitzen gara idolatria edo teknolatria batetik, teknofobia batera, tartean batzuetan modu esango nuke oso urduri batean mugitzen gara, jakin barik oso ondo, datorkiguna, eta orain gertatzen ari zaiguna oso azkar doalako, oso modu negatiboan ikusten, baina aldi berean oso praktikan horri eusten. Hau da, oso txarto dago smartphone edo telefono mugikorra eskoletan. Oso txarto dago. Kendu behar dugu. Eta apurbet, nik ezagutzen dut askotan, ez? Egia da, digitalizazioa hipertrofia batetik datorrela. Hau da, hipertrofiatuta dagoela. Erabiltzen dugula teknologia hauek beharrez ditugun gauza askotarako. Askotarako. Baina, aldi berean, hor mugitzen gara ambiguotasun horretan, ez? Oso txarto daude, baina gero praktikan erabiltzen ditugu. Xabierrek ere esan du, Londresera ez goaz bizikletaz. Halako zerbaiten mugitzen ari gara etengabe. Eta ordenatu behar ditugu gure ideiak, eta batez ere, ordenatu behar ditugu zentzu zabalago batean gure politikak. Eta etikaz hitz egin dugu asko, baina etikaren atzean aurretiaz beti dago politika, nire ustez. Eta politika gure zera kolektibo antolatzeko ariketa eta alegina den aldetik, honetan ikusten dugu oso argi, lehendabiziko hipotesiari kasu egiten baldin badiogu, eta onartzen baldin badugu, hau da, teknologia hauek, adimen artifiziala deitu, digitalizazioa deitu, gure bitartekari unibertsala, gure harremanetarako eta praktiketa guztietan bitartekari gisa ibiliko dela, orduan erabaki behar dugu, argi eta garbi, zen nolako digitalizazioa nahi dugun. Eta izilduko nahi momentuz. Oso ondatu. Lehen erronda egin dugu, eta ordu erdi geratzen da, ariketa algoritmiko bat egiten dugun, eta 20-25 minututan denon artean bukatzeko gai geran, gero tarte bat usteko galderaren bati edo komentarioaren bati. Eta nahiko nuke etorkizunari begira jartzea, eta edu zure kasuan, aurreko batan onginean hitz egiten, aipatzen genuen, euskararen bizi berritzean eta izan dezaken inpaktua arantzazu berri bat beharraz eta hitz egiten zenuen. Gustatuko litzake pixka bat idei horiek garatzea edo bintzat nola ikusten duzun kontua euskal eskalatik. Jarretzen dut nik orduan, baina aldatzen dugu gaia, apurbet. Arantzazu ikono bat izan delako, eta ikono bat delako, Arantzazu izan zen garai batean zango nuke euskal kultura eta euskal identitatearen kasi ez dute esageratu nahi, baina kasi azken eventuaren ikonoa izan zela, ez? Garai bateko ikonoa izan zelako neurri batean. Orain dela ja urte asko.
hor batu ziren adibidez batuaren sorkuntza une horietan, baina Arantzazurekin oso lotuta egon zan ere, garai horretan egon zan kultur berpizkundea edo kultur olatu berria edo. Eta Arantzazu berri bat aipatu dut behin baino gehiagotan, digitalizazioari aurre egiteko euskal kulturatik eta euskal identitatetik eta zer esanik ez euskal gintzatik oro har, digitalizazioari aurre egin behar zaiolako eta aurre esaten dugunean da hor sartu behar garelako eta Arantzazuren ideia erakargarri izan daiteke ikusteko halako garai hartan gertatu zen horren tamainako evento bat behar dugulak. Eta hori esaten dugunean, esan nahi dut, serio jarri behar garela, agendan lehenengo tokietan jarri behar dugula, eta pentsatu behar dugula, hortan erabakitzen dugula datozen urte askotarako adibidez euskararen bizitza eta euskal kulturaren bizitza. Arlo egiten baldin bada, eta neurri batean egiten ari da, musikagintzan edo egiten da, erantzunak emango dira, erantzunak gertatuko dira, sortuko dira, erreakzioak eta azkenean bizi beharrez jendeak bereak egingo ditu, ez? Baina nik uste dut ulertu behar dugula arlo baldin gabiltza zatika, edo nolabait bakoitza bere alderdi zeatan, bere jarduera arloan aritzen baldin bada herri gisa asko galtzen dugula. Eta orduan, garai hartan, Arantzazu horren hartan, eta batuaren sorreraren egitasmo horren atzean zegoen asmoa, zenik askotan esaten dut, batua sortu zutenean, eta adibide moduan, sortu zutenean atzean zegoen ideia bat. Euskara bizi berri moderno baterako prestatu behar zutela. Baina bizi berri hori ez zen etxerako. Euskara batua zen sortu etxeetan hitz egiteko, administrazioan erabiltzeko. Eskoletan erabiltzeko, edabideetan erabiltzeko. Beste modu batera esan da, euskara estatu hizkuntza izateko. Estatu hitza oso potoloa da hemen, baina, karo, sartzen baldin badut unibertsitatea, administrazioa, polizia eta kartzela bera ere, estatu baten egitura hitz egiten ari naiz. Eta batua, halako hizkuntza estandarizatu bat izateko sortu zuten. Beraz, ari ziren pentsatzen, hizkuntza moderno bat, nola estandarizatu, nola antolatu, halako bizimodu baterako, halako jarduetarako eta halako eginkizunetarako. Ez bakarrik etxean hitz egiteko, esan horretarako, ez lagunen artean ibiltzeko, ez tabernan eskatzeko. Beste maila batean zuten ideia. Eta askotan aipatzen dugu literatura, baina literaturarekin batera, administrazioan erabiliko zen hizkuntza ari ziren sortzen. Eta administrazio orokorra, dana. Horregatik aipatu dut, batzuetan aipatzen ez diren gauzak. Osakidetzan bai, osasun zerbitzuetan bai jakina, baina kartzeletan ere bai, hizkuntza administratibo bat izateko. Ideia hori, hau da, eraman dezagun hizkuntza hau, eraman dezagun hizkuntza honetan egiten den gure kulturgintza, eraman dezagun estatu baten maila, ideia hori berritu edo behar dugu, baina kasu honetan digitalizazioari begira. Eraman dezagun euskara horra, egin dezagun lan, euskarak hor lekua izan dezan, baina batez ere, euskararen beste lekuetan, euskarak aukera bat izan dezan. Ze digitalizazioan lekurik ez badu, bestetan ez du izango. Eta esaten dut, pantailetan lekurik ez badu, gero eta leku gutxiago izango du kalean. Eta ez badaukagu latxa edo lako, ez badaukagu txat bat euskaraz, beste hizkuntza batean arituko gara. Euskaraz izango dugu, handiek, enpresa teknologiko handiek, euskaraz ere eskainiko digute. Baina berriro, lehen esan dudana, gogoratu, izango da pribatua eta izango da kontrol gabekoa. Eta neurri batean, bermatu gabe. Ez dugu jakingo hori, zerbitzu hori, noiz arte emango diguten, nola emango diguten, igual momentu batean erabakitzen dute euskaraz
aritu nahi baldin baduzu premium plus, premium plus pagatu behar duzula, gerta daiteke. Baina bitartean, gauza asko egin ditzakegu eta egin behar ditugu. Eta, denbora daukagu? Ez. Titularra. Ez, pues titularri gabe. Bueno, Ainizek, zuri beste puntu bat, hitz egiten ari gara etengabe beste algoritmo etikoen inguruan, ideia da nola egin algoritmoak alborapen gutxiagorekin, baina da beste batzuek egiten dituztenak, eta normalean automatizazioa, efizientzia, produktibidadea dago atzean, ez? Eta sortu ditzakegu beste algoritmo batzuk nolabait gehiago aurrezteko, sortzaileagoak izateko, ekonomia hobeto planifikatzeko, berdintasun politikak hobetzeko, ez? Horretan jarri beharko genuke burua ere, ez? Eta bueno, horren inguruan pixka bat galdetu nahi nizuke, ea eraiki ditzakegun eta nola eraiki beharko genituz. Bai, bueno, azkenien da helburua finkatzen jakitea eta gero kalitatezko datuak biltzea helburu hori ahalik eta egokien betetzeko, ez? Adibidez, berez, ChatGPT bezalako testua sortzeko gai den adimen artifizialak laguntzazkoak izen aldie ikusmeneko arazoa daukun jendearentzat, baina badakigu tresna horrek eraiki diela modu oso dudoso batzutan lortuta datuak eta daukiela beste albo erabilpen eta kalte batzuk, saiestu beharko liratezkenak, ez? Eta nik uste, galdera bat galdetu behar dotzaguna gure burua, fokua jarri behar duguna da, sistema honek biderkatzen da gure gaitasunak edo mendeko itzen gaitu, ez? Osea, itzen duzku gu algoritmora moldatzea eta sistemaren engranaje bat izetea edo benetan balio dozku gu garatzeko. Eta nik uste pixka dauela oso estereotipatuta teknologiaren eta batez be informatikal munduan aritzen den jendeana, ez? Dauz batetik enpresa teknologiko onditako marrazoak edo bere sotoan gusanitoa jaten dauen informatikariarena eta nik uste realitatea da oso bestelakoa. Eta dau aktivismo pila bat eta egon dien mugimendu eta kimenak nire ustez izen diena oso referenteak eta fokuan euki behar dienak benetan herriazke bat sortu nahi baldin bada, ez? Eta nahi dut aipatu esplizituki beste adibidazko dauz, baina software librearen aldeko mugimendua, bermatzen dagoenlako nik ustot transparentzia, teknologia burujabetza, eta hori, teknologia burujabetza eta transparentzia, eta bebai, pixkat, sare sozial federatuak, ez? Erakusten dabielako eredu dezentralizatu bat. Eta gaur egun, Europa mailan badakit unibertsitate asko dabizela hitzen software librera saltoa eta sare sozial federatutara. Eta Euskal Herrian bebai, nik uste gehiago proiektu txiki ertainek ez, adibidez, nire baiaran goiena komunikazio taldea badakitin dauela sare sozial federatutarako trantsizio hori. Eta nik uste aipatzekoa dela, eta nik uste zabaldu beharko litzatekela bebai administrazio publikora, zen nik uste nahiko menpekoa dela software propietarioarekiko, adibidez unibertsitatea, eta horrek ekartzen dago arazo asko, ze azkenien ari gara finantziatzen, besteak beste, modu zeharkako baten, baina genozidioak eta beste gauza grabe batzuk, azkenien enpresa teknologiko hauek hortara bideratzen dabielako batzutan bebai dirua, eta azkenin danok erabiltzen, nahi eta nahi ez, eta igual ez gara konturatzen, baina danok erabiltzen dugu software propietarioa, askotan ez gara konturatzen, eta igual hori da grabena, ez garela konstiente realmente hori erabiltzen dugunien ze eragiten dugun, eta igual guri dagokigu ez, igual arlo horretatik gertu gauzen hori dagokigu kontzientziazio kanpaina bat edo abiatzea, ez, jendearengan, ikusaraztea software propietarioak eta sare soziales federatuek euki aldauien eraginengan, eta jendeak bebai eukitzea bere aldetik aktibo gerturatzea gugana, ez, igual kontzientzazio kanpaina bat bideratu behar da, eta kalien jarri behar gara jendeari alternatiba, software libreko alternatibak erakustera, aldatzera sistema operatibo eta bestelako gauzak. Eta badauz alternatibak, ia erabiltzen duzuen software guztia esango neuke badauela formato librean, eta nire ustez ez da gauza txar bat gauza batzuk ez existitzea. Azkenien nire ustez software libreak eta sare soziales federatuek
eskaintzen dauena igual da bebai teknologia bizitzeko eta komunikatzeko beste modu bat. Orduan, pues, ez dauz zertan dana existidu beharrez. Bebai nik uste kontutan hartu behar dugula beste modu baten eraikitzeko sistema hauek eta zure mitoaren pixkat perspektiba ezberdin bat proposatzeko, ni ustez daukon impacto ekologikoa bai da benetan arduratu behar gaituen zerbait. Adibidez, oin irten da ez Aragoien jarri nahi daubiela datuak biltzeko espazio bat, eta horrek bozkoiztuko dau energia kontsumoa eta ur kontsumoa. Eta, pentsa baldo zue, dauzen milioika datuak biltzeko edo modeloak entrenatzeko benetan ze energia kontsumo, ze CO2 emisio, eta behar dien baliabide fizikoak, baliabide naturalak eta horien ustiapenak, ez? Eta nik uste hori kontutan hartu behar dan zerbait da. Eta bueltatzen ari dira proposatzera energia nuklearra eta zentral nuklearrak zabaltzera teknologia hauek erabilia izateko. Eta gero, azken gauza bat gehitu nauko neuke bebai, zen ikusot ez dala komentauta nahiko garrantzitsua dela, eta da, azkenien guk sistemei ematen dut datuak, baina datu hauek egon behar die etiketatuta, ez? Adibidez, nik sortu nahi badot sistema bat argazkietan katuak detektatzeko, nik eman behar dut alik eta argazki gehien katuak dauzkienak eta ez, baina pertsona bat egon behar da esaten. Argazki honetan katua dau, argazki honetan ez, argazki honetan katua dau. Ez da, azkenien, beti da hegoaldea ordaintzen dauena gure kapritxoak, eta azkenien dauz pertsonak, adibidez, Afrikan, lanaldi super luzeak egiten eta miseria baten truke datu horreik etiketatzen. Eta jebienan nire ustez ez da, esatea argazki baten datuak dauzen edo ez, azkenien aplikazioak izaten die, beste karakteristika batzuk bai dauki eta adibidez badau sistema batzuk diela detektatzeko bideo violentoak. Eta orden imagina baldoze pertsona hauek dauz, orduak eta orduak eta orduak ikusten bortxaketak eta bestelako akto violento pila dauzkien bideoak, eta horrek daukon, eurengan daukon eragin psikologikoa kontutan hartu behar dugu, ez? Orden, pixkat hori, bai, helburua jartzea ondo dau, baina kontutan hartu behar dugu nola gabitzen eraikitzen sistema hori, eta bebai, gugan daukon impactua zain, pixka gure zilborretik aratago bebai, internazionalki ze eragin daukon. Eta hori nahi patu. Apunte integraltasuna, ez, teknologiaren ez aplikazioan, baizik eta prozesu oso hori, ez, eta izebergaren azpian dagoen hori, ez. Miren, ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuken, baina lehen egin dituzu, ez, algoritmo ez justuen eta ranking bat, eta barrez, eta pixkat galdera horti doa, ez, pixka bat, ea badaukagun algoritmo justuen rankinik edo eredu egokirik, eta, algoritmika, ez, lehen hainizeri pixkat galdetzen nion, ez, pixkat gure bizitzen hobekuntzarako ea aukerarik badaukagun edo nola ikusten duzunzuk panorama hori. Bueno, sí, soluciones técnicas hay, lo que pasa es que se necesita voluntad política y además estoy de acuerdo con que es una labor colectiva, también individual, pero colectiva, ¿no? Y voy a hacer algún comentario sobre lo que se ha dicho aquí. Es una apuesta política, podemos decir qué sesgos queremos que tengan estos sistemas algorítmicos, si se puede, claro, pero no hay que esperar que lo haga Meta, ¿no? O sea, no lo va a hacer Meta. ¿Por qué? Porque, por eso el mercado de la atención, su modelo de negocio es monetizar la atención, ¿no? Transformarlo en datos y monetizarlo. Entonces, donde sí podemos actuar es en la política y yo creo que en el sector público claramente, ¿no? Es verdad que hay muchos sistemas algorítmicos que están generados por la administración, pero otros son propietarios, ¿no? Entonces, ¿cómo estamos pagando con nuestro dinero sistemas para gestionar lo público a empresas, ¿no? o de forma poco transparente o de forma injusta? Para cuando el sistema Siri se denunció ya en los tribunales, ya habían pasado años en los que muchas familias habían perdido sus casas, se les había desahuciado, etcétera, etcétera, ¿no? Prohibir no vamos a prohibirlo. Yo uso, confieso,
tengo un equipo de investigación, bueno, trabajo en un equipo de investigación en Londres en donde entrenamos algoritmos, ¿no? Para detectar, como los gatos, pero lo hacemos para detectar pesca ilegal, ¿no? Le decimos al algoritmo, o sea, una maniobra de arrastre se ve así, detéctame en Big Data, detéctame más y dónde ha ocurrido y quién está detrás, ¿no? Porque eso ocurre en lugares donde es ilegal, sobre todo en países del sur global, ¿no? Hablando de las injusticias que hay detrás de todo esto. Yo creo que el quid de la cuestión está en empezar de forma colectiva e individual en el sector público a cambiar las cosas. También has hablado de que todo sistema tiene un objetivo. Y claro, ¿cuál es el objetivo de las plataformas? Pues monetizar los datos. O sea, sus objetivos no son los nuestros, ¿no? Entonces, técnicamente es posible, por ejemplo, en las plataformas de oferta de trabajo, se está experimentando en Estados Unidos con, no solamente tienen en cuenta todo lo que saben, toda nuestra identidad, ¿no? Digital, sino que además están usando tecnologías para detectar sentimientos y detectar si estamos diciendo la verdad en entrevistas de trabajo. O sea, es ya el colmo del colmo, ¿no? Hay herramientas y hay plataformas que usan maneras de borrar esos datos sobre género, sobre sexo, sobre tus inclinaciones sexuales, hay herramientas, pero es muy difícil que no se sepa quién eres y cuáles son tus preferencias o quién eres o dónde vives. También el código postal es una cuestión que se utiliza para discriminar, para determinar a qué clase social perteneces, etcétera, etcétera, ¿no? Ya estamos en los agentes inteligentes, ¿no? Esos que van a decidir la vida de nuestros ancianos y ancianas y nuestras vidas a mí, que también estoy cerca de esas edades, pues muy pronto también van a decir nuestras vidas, ¿no? Y quería hablar un poquito, muy brevemente sobre la desinformación de género, en la que se utiliza, no es más que campañas desinformativas sobre mujeres que ocupan el espacio público. Sobre todo mujeres, porque son el 99% de las víctimas de este tipo de campañas de desinformación, políticas, activistas, periodistas, en las que además se utiliza los porno deepfake o imágenes y vídeos y tal alterados, y como bien has dicho, es cada vez más difícil saber qué vídeo ha sido manipulado o qué imagen ha sido manipulada o no, ¿no? En la campaña de Trump lo hemos visto, lo han utilizado contra Kamala Harris, le han hecho decir cosas que no ha dicho, o sea, todo el que está en política sabe que se le va a atacar, pero las mujeres tienen un grado de violencia y de sexualización que no experimentan los hombres en política. Entonces, hay herramientas técnicas, o sea, yo me quedaría con este mensaje, por lo menos de mi parte, que existen herramientas técnicas para eliminar o para mitigar estos problemas, pero lo que hace falta es voluntad política y también esa awareness, concienciación social, ¿no? Eso es lo que ahí me quedaría. Y es claro, miren. Bueno, azken puntua, Xabere Arregiri emango diogu. Bueno, guk askotan hitz egin dugu, ezta, horri buruz, adimen artifizialean herri ikuspegia, herri estrategia bat izan beharraz, ez dagoela momentu honetan. Eta, bueno, gustatuko litzaidake, bueno, horren inguruan zertzela batzukin amaitzea. Bai, eskerrik asko. Bueno, egia esan da zertzeladak izango dira, ze uste ja denbora desente damak hemen, eta esaten duten ez, ordu terditik aurrea ja jendea dira, deskonektatu egiten du. Orduan, labur. Lehen esan dut, protagonistak izateko erabaki hartu behar dugula herri gisa. Ezin dugu inoren eskutzi guk egin dezakeguna. Horrek sortzen ditu galdera batzuk. Lehenengo galdera da, bai, baina merezi du zuen txikitik, hau da, gure txikitik, halako diru xauketan astea, jakinda beste batzuk diru gehiagorekin gauza hobeak eta boteretsuagoak egingo dituztela, uste du nire aurreko interbentzioan horri erantzun dio dala. Bai, merezi du.
Merezi du ze besteak beste gure herriarekiko sensibilitatea eta gure hizkuntzarekiko sensibilitatea gu daukagu. Eta gainera demostratu degulako gauzak egin ditzakegula. Baditugu itzultzaile neuronalak, geuk egindakoak, baditugu halako chat GPT modukoak, ze lehen latxa aipatu dugu, baina latxa eta galdera erantzunak eta ere ondo tratatzen dituzte, eta laster, nik espero de laster izatea, jendaurrean ere aurkeztuko ditugu. Jendeak erabili ditzan, esan nahi dute. Eta baditugu baita ere ahotsa ezagutzeko eta sintetizatzeko tresna oso onak. Hau da, gaigea transkribapenak egiteko, gaigea pleno batean ahotsetik ahotserako itzulpenak egiteko. Hau da, hori dena, ez behar bada beste batzuk bezain ondo, kasu batzutan, baina laster iritsiko gea erabiltzeko moduko neurrira. Beraz, jakina, merezi du eta gaina horrek izan behar du gure bide nagusia. Horrek ez du esan nahi, handiki horiek dituzten tresnetan euskara egotea nahi ez dugunik. Beti da ondo, baina hori ezin du izan horrek gure estrategiaren ardatza. Eta hori esan da, berriro datuetara joko dut, eta niretzat ide importante bat. Gu datuen bilaketan eta datua biltzen ari gara. Zergatik, irutze zaigulako oso garrantzitsua dela, hemen aipatu diren hainbat arrazoirengatik, jasotzen ditugun testua, jasotzen ditugun audioak kalitate onekoak izatea. Kalitate ona esaten dudanean da euskeraz ondo idatzitakoak, kalitate onekoak esaten dudana da jende zuzen, baloreekin, albada genero, arraza, estilo hortako bazterkeriak eta berez ez dituenak, ze hori da bermerik onena gero gure sistemek ere horrela funtziona dezaten. Hemen arrisku latz badaukagu, eta da pensamenduaren eta uniformizazioaren arriskua. Kanpotik datorkigun hori mundu global hontan hemen ere instauratzea besterik gabe. Eta horregatik geuk egindakoak nolabait marka propioa behar du, eta horrek izan behar du gure herriaren identitatea. Beraz, bukatzeko, burujabetza ez dut esango, baina herri geure gainak izatea komeni zaigu teknologikoki, izan gaitezen, burujabetza teknologikoa edo teknologia burujabetza oso importantea da, hori esan dugun bezala soberania librearen bidetik etorriko da, bai ala bai, baina hortatik aparte behar dugu lidertza bat, behar dugu antolamendu bat, behar dugu botere politiko bat, prozesu hau nolabait erraztu, lagundu eta koordinatuko duna. Akademian gaudenok badugu gure ardura, baina ikerketa zentroek, enpresek horiek ere hor ondo kohesionatuta egon behar dute prozesu hontarako. Beraz, laburtzeko, iparra garbi edukita, bide horri ondo markatu bat edukita, guri guztioi aritzea tokatzen zaigu. Jardutea, aritzea, horregatik, lizentzia hartuko dut, adimen artifiziala hor dago, baina guk aportatuko duguna da arimen naturala. Bueno, ez badago galderarik, komentariorik, esan hau bigarren mai ingurua izan dela, datorren astean, asteazkenean ere, gazteen arrakalaren inguruko beste mai inguru bat egongo dela, eta, bueno, gonbidatu da zaudetela. Eta, bueno, berriz ere eskerrak ematea, zuen parte hartzeagatik, izlariei ere, gure gonbidapena onartzeagatik, eta laster arte.